neukan demanda. Pentsatu nuen heldu zela nere txanda, baina egiak diren bezala esan da. Morora bajatzea bajoi bat izan da. Aireportuan ume batek atarian, harrera egin zidan euskara garbian. Ganja apur bat nahi banu agian, aurkituko lukela zeo zer mendian. Taxira igo eta bide zar bat hartuz, iritsita tratua egin nuen kontuz. Afrobalez bat erretaketan nazuz, airean galdu nintzen zugeak marraztuz. Preparatuta atera baino lehen, bueltarako trenean 3 ordu laurden. Aduaneroan polizia hemen, gero arterik gabe agur egin nien. Baina tripako minak jota Almerian, urgentzitan mediku batek esan zidan, ez zela ezer bueltan nuela segidan. Baina 3 polizi bidali zidan, komisarian sartu eta aztebete, osoan komunean preso eukin haute. Eserita zutundu dena bota arte, tripako minak ere kendu dizkidat.